Askoari da, sufritzen Reala azken aldian ez du garairik onena, baina Realzaleek ez dute hutsik egiten. Ilusioak biziri jarraitzen du Donostian. Goizean Manchester Uniteden aurkako partidarako sarrerak jasotzen hasi dira. Realak lanak ditu aurretik txapeldunen ligan jarraitzeko, baina emaitzek ezezkoa ematen ez duten bitartean esperantza egon badago. Eta zubietan bitartean lanera itzuli da taldea Raioren aurkako porrotaren ostean lanean jarraitu beharra dago. Manchesterreko partiduaren aurretik Realak lan franko izango du zubietan. Hori bai, Arrasatek eta bere mutilek lasaitasunez lan egiteko aukera izango dute datozen egunetan. 15 eguneko atsedenaldia une egokian dator. Reala ez da bilfin, ligan garaipen bakarra lortu du eta sailkapeneko azken tokietara hurbildu da. Hombre, nik uste dut taldean egoeri emaitzek erakusten da dela. Hemen erreza da esati ez, geixa mesia, usuertik ez dekautu nizundana ez. Kazetarien aurrean Jon Ansotegik ez du aitzakirik jarri. Hala ere atzelariaren ustez egoera konpontzeko gai da taldea. Argi euki, badaukaule gaitxasune, hori ez, taldik erakuntzi daula gaitxasune, gauzak ondo itxeko eta gauzak ondo itxen dizenin partiduk irabazteko eta horrax itzuli bihau, ez? Ansotegiren ustez maila emateko ordua iritsi zaio Realari. Jokalari danok banan ondo baga eta ekipu ondo bada, pauso mundi bat emon da gongo dela hori ez, baino emaitza hobek lortzeko.